esatea. Baina txisteak baino lehenago, asmakizu zaienak kontatuko ditugu. Lehenengoa, botikaren muturrean naukazu, eta ezinezkoa da edatea, baina ni askatzen hobe duzu bi Espainiak ongi istea. La polla! Oso! Kortxoa! Bizkia! Botillaren aurrean dago. A ver, esto remacha. Bia da eta bia da. Ondo zerbaiten baduzu ez direla, hiru ezik. Badakizu nik esan gabe? Ez da ugazaba, ez da aberatsa, ez da zalduna, ez da ezaguna. Hala ere, beti bitzen da errerea baino lehen. Corona!